Labur bilduz, hoxe da, ez? Batetik hurbiltasunaren lanketa, erabiltzailea sentiaraztea aintzat hartua dela, eta komunitate bateko kide dela, ez? Eta oro har, albisteen kontaketa, ekosistema baten barruko elkarrizketa bihurtzeko ahalegina egitea, ez? Bide horretan abiatzea. Gure ahotsetik edo hitz egitea gure inguruan dabilen jendeari. Jendeak identifika dezala zein den gure ahotsa, egin dezala bere ekarpena, berak nola dezala gure ahotsa, pixka bat joko horretan abitzea ditzareke. Jendeak ez duela informazio hutsa eskatzen, beste entretenimentu arlo hortako edukiak ere eskatzen dituela, guri asko kostatzen zaigu, ez, horrelako saltoak egitea, nik ez dakit den zerbait kulturala, genetikoa edo zer. Baina, egia da, euskarazko medioetan orokorrean eduki fribolo, entretenimenduzko horietarako zail gertatzen da, ez? Guri, berrian zaila egiten zego, baina, bueno, ara atal honen bidez saiatzen ari gara, ez? Pixka bat horri neurria hartzen, edo hor urratxe askorentzako oso timide bat izan dira, baina guretzako urratxak dira hor egiten edo gauza bestera bat kontatzen, ez? Gua daukagunako informazioaren oso eredu gogorra, ez? Txertatuta. Ikusi du gainera, jendearen erantzunaren aldetik ere bat dela arrakasta atal honek. Eta gainera hor zidaski ikusentzunezko eta testuen uztarketa gainera baino hobeto gertatzen da, ezta. Erritzuen aldetik sareko agenda ere jarri genuen martxan, jendeak badauka aukera gainea ekitaldien berri eta beratzi zenan sartzekoa. Orain Lester egingo duen beste aldaketa bat da, ematen ari garen urratxe horien arira, sinadura azalera ekarri, ez? Pixka bat, dena aipatzen genuen hurbiltasun hori lantzeko, gure kazetariek sinatutakoak direnean sinadura hori ere azalera ekarri, ez? Plus hori ekartzeko, Lester martxan jarriko dugu. Zera da, tresna bat jarri dugula, eta tresna hori nola moldatzen den, eta nola bilakatzen den, erabiltzaileek eskuztea, ez hori nintzateke kontu.